kaixo, arratsaldeon, ongi etorriak Amurrioko jaien txupinazoaren zuzeneko emisiora. Ikusten duzuen Amurrioko udaletxearen balkoian gaude. Jaiak minutu eskaz batzuen buruan hasiko dira, naiz eta ospakizunekin daramatzaten asteburutik. Plazaia hasi da betetzen, eta barruan udaletxeko aretoan San Antonen lagunak dagoeneko eman dute haien pregoia, irakurri berri dute. Haiei dagokie aurten pregoia irakurtzeko eta prestatzeko ardura eta baita txupina botatzearena ere. Laster hasiko dira, beraz, aurtengo jaietako ordezkariei, kuadrillen ordezkariei haien bandak eta zapiak ematen. Hortze ditugu San Antonen lagunak elkarteko kideak, argazkia egiten, udal ordezkariekin batera, eta esandakoa, haiek irakurri berri dute pregoia, eskerrak eman dizkiote jaien parte hartzean lanean dauden guztiei, eta gogoan izan dute bereziki ere Palestinan gertatzen ari den genozidioa Israelen eskutik. Eta hortze, plaza badaukagu ere bai, kuadrilek hartu dute ia plaza osoa. Hortze ikusten ditugu herriarena kuadrillako kideak bonboari eragiten. Eta gerran edo, hauek dira, txabolakoak uste dut. Euskotarrak barkatu. Euskotarrak dantzan ur pistolak ikusi ditugu, kriston beroa egin du gaur goizean, eta badirudi orain behar bada euria hasiko dela, baina momentuz aguantatzen ari du eta beroak jarraitzen duenez ikusten ditugu kuadrillako kide asko eta asko ur pistolekin, eta haien bonboekin arratzaldea alaitzen eta Iguarrakoa udaletxera heltzeko falta diren minutu hauek pixka bat berotzen eta girotzen. Nabaritzen da lehertzear dagoela jaia Amurrion, eta laster esandakoa hasiko dira jai kuadrilletako ordezkariei haien bandak eta zapiak ematen. Momentuz omenaldia San Antonen lagunen kideei. Eta esandakoa, laster txupinazoa izango da, 12 minutu baino ez dira geratzen, hortze ikusten dugu ere bai Iguarrakoa, eta hori esandakoa 10 minutu eskasen buruan hasiko da ona etortzen, baina goizetik badarabiltza kuadrillak eta herri osoa jai giroan, ordu batean izan da kuadrillen aurkezpena eta arratzaldean orain txapela jaurtiketa. Pregoiaren eta kuadrillen ordezkariaren aurkezpena eta gero helduko da txupinazoa. Eta ostean, kale jiran abiatuko dira bai kuadrilletako kideak eta bai batzen zaizkien beste herritar guztiak, batukadarekin eta Mariak eta Marigabon erraldoiekin, hortze ditugula baita ere. Bederatzitan, eskualdekoak eta eskualdeko jai ez jai ikusten ditugun Etxebarria eta semeak izango dira ere bai hemendik, trikita panderoarekin giroa laitzen. Eta arratsalde gaueko musika eskaintzan sartuta, La Pergola Orkestra egongo da hemen Juan Urrutia plazan, eta gero Lastana taldea. Kontzertu berezia izango da segurazki Lastanarentzat, izan ere, taldeko bibolin jotzailea da Carla Velarde Amurrioarra, eta elkarrizketan ere aurreikusi eta
aurrikusi zuenez, kontzertu berezia izango da, hientzat gaurkoa, hemen Juan Urrutia plazan jotzea txupinazoaren egunean. Eta esan dakoa. Gero 10etan Jai Herrikoien aldeko batzordea antolatuta, DJ Reimiren kale jira ibiltaria egongo da. DJ Reimik ohikoan egiten duen bezala txirrindularekin eta paflekin ibiliko dira herrian zehar. Osabi Romeria bebai. Ikusten duzue, kuadrillen giroa lehertu da dagoeneko, naiz eta Iguarrakoa oraindik ez den heldu balkoira. Eta hortze daude, Elboli, Euskotarrak, Dantza Lagunak, Herriarenak, Zabolakoak, Trotart, kuadrilla guztiak dagoeneko plazan, haien bonboekin, abanikoak eta aurpistolak ere ikusten ditugu, naiz eta badirudien orain bai euria ziko dela, ez dakigu zenbat iraungo duen, ez da zenbateko ekaitza izango den. Hortze Euskotarrakeko kuadrillakoak, aurten haiei dagokie jaietako ordezkari nagusia paper hori betetzea, Iraia Beitia izango da. Izan ere, Trotart eta Euskotarrak bi kuadrillek bete dituzte aurten 60 urte. 60. urte hurrena ospatu dute, eta datorren urtean helduko da Dantza Lagunaren txanda. Txupinazo egunean beti izaten da Euskotarrak plaza gehien alaitzen duen kuadrilletako bat, eta hortze ditugu aurten ere ez dute faltarik egin. Urpistolekin, ureztatzeko pitzerrekin bebai eta bonboekin, badaude jai giro bete-betean. Sartuko gara aretora. Aretoan San Antonen lagunei oraindik omenaldia egiten ari dira. Batzuk ere unkituta ikusi ditugu lehen pregoiaren irakurketan, baina egun alaiak izango direla ziurra da, elkarte honentzat. Aurreratu ziguten baita ere elkarrizketan, ez ekitela zehazki zergatik eman zieten haiei ardura, badaudela merezi duten beste elkarte edo kolektibo batzuk ere bai, baina ohorez jaso dute. Eta 17 kidek osatzen duten elkartea izan da, 17ak igoko dira gaur balkoira. Orain bai ezertzen joateko, ekitaldiarekin jarraitzeko, da hor kanpoaldean ditugunak, momentu honetan eurita. Mercedes, Eta behin San Antonen lagunei omenaldia eginda laster hasiko dira, esan bezala kuadrillen ordezkariei
zapiak eta bandak jartzen. Eta bitartean giroa bizi-bizia da hemen Juan Urrutia plazan, euri pixka bat ari da, baina ez da izango inolaz ere oztopo Amurrioko kuadrillentzat. Hementxe euskotarraken pogoa, ikusi mendizaleak doinuan. Imanol Arberaz San Antonen Lagunakeko kidea eta aurpegi ezaguna ari da orain ikusten duzuenez, Palestinaren bandera eskatzen, herriarena kuadrillakoek eta beste kuadrilla guztiek Palestina eskatu oihukatzen ari diren bitartean. Handia izaten ari da Amurrioko jaietan eta baita eskualdeko eta Euskal Herriko beste jaietan ere bai Palestinaren aldeko aldarrien presentzia. Larun batean bertan Amurriko jai herrikoien aldeko batzordeak antolatutako paiatza-apelketan zabaldu zuten bandera erraldoia, 800 festa zapi ere banatu dituzte. Eta plazan kuadrillak saltoka dantzaka ditugun bitartean, areto barruan hasi dira dagoeneko jai ordezkariei haien zapiak banatzen. Aurtengo jai ordezkariak, Txabolakoa kuadrillatik Maialen Castellano izango da, herriarenak ordezkatzen Jone Plaza daukagu, Dantza Lagunaken ordezkaria Sendoa Txarte, Elbolitik Josu Pikatza, Trotartetik Laia Garzia Irabien eta Euskotarretik Izaro Jado. Eta Iraia Beitia izango da, lehen aipatu dugun bezala, jaietako ordezkari nagusia, Euskotarrak kuadrillako ordezkaria. Izan bezala aurten 60 urte betetzen duelako kuadrilla veterano honek. Eta barruan, esan bezala hori, ari dira banatzen euren zapi eta bandak. Eta dagoeneko hemen udaletzeko balkoian, inor gutxi ez da, jende gutxi topatuko du lekua. Esan bezala, San Antonen Lagunen elkartea 17 lagunek osatzen dute, eta hementxe izango ditugu guztiak. Herriarenak kuadrillako ordezkaria ari da orain jasotzen bere banda eta bere zapia, eta bosgaraiuetatik entzun du bere kuadrillak, eta hortze dabiltza animatzen. Eta, ohikoak hemen Juan Urrutia plazan Txupinazoan ohikoak diren pogoietako bat egiten. Ikusten dugunez zazpiak izateko minutu bat falta da, baina behar bada urten Iguarrakoa pixkat beranduago helduko da udaletzera. Oraindik ere ari baitira ordezkariei bandak eta zapiak banatzen. Honen ostean, jarraian, Txupinazoa lehertu eta minutu gutxitara, kuadrillen kale jira abiatuko da, hemendik plazatik herritik kaleak zeharkatzeko, batzu ere batukadarekin eta
bertan plazan ere dauden Mariaka eta Mari Gabon erraldoiekin. 9:00 helduko da Etxebarria aita semen lehertu dute gaseosa elboliko kideek. Bueno, hori, esaten ari nintzena, Etxebarria aita seme trikitilariak ibiliko dira eskauten txosnan, eta hemen Juan Urrutia plazan, 9:30 La Pergola orkestra. 10:00 hemen ere bai, Lastana taldearen kontzertua egongo da. Carla Velarde Amurrioko bibolin jotzailearen taldea da, hain zuzen ere, kontzertu berezia izango da hientzat. Eta 12:00 txosnagunetik hasita eta jai herrikoien aldeko jai herrikoien aldeko batzordeak antolatuta DJ Reimiren kalejira ibiltaria. 12:00 laurden gutxitan bertan ere bai hemen Juan Urrutia plazan Osabia Romeriaren kontzertua izango da. Eta txosnetan 12:30 Laudioko DJ Pakita Penaz izango dugu, Laudioko laukotearen musika emanaldia edo. Bideo celebre bat zabaldu dute gauzaretan ikusi nahi duenarentzat. Eta ordu 2:30 helduko da DJ Oian Bega ezagunaren batzanda, ezta? Beraz, aurre ikusten dugu gaur jaiak Amurrion ordu zikitar arte irango duela. Gogoratu dena den gaurko eta beste egun guztietako egitaraua jaraldea.eus webgunean duzuela. Euskotarraken bombo jotzailea eta pogo erraldoia, ohikoa den bezala. Gaseosa txaparra da bebai. Eta hementxe balkoian dagoeneko San Antonen lagunak prest txupina jaurtitzeko, hemendik eta minutu gutxietara, Iguarrakoa heltzen denean ona udaletzeko balkoira. Palestinaren aldeko aldarriak ere bai ikusten ditugu, balkoian badaude Palestinako bandera astintzen, behan ere bai kartoiak eta pankartak, zapiak, gogoratzen dugu 800 festa zapi, Palestinaren aldeko 800 zapi banatu zituzten larun batean paia txapelketan. Eta bandera erraldoia ere bai zabaldu zuten. Presente egongo da Palestinan Israelen esku gertatzen ari den genozidioa, jai guztietan zehar, bai hemen Amurrion, baita Aiaraldean eta baita Euskal Herriko beste txoko batzuetan ere bai. Gaurko egitaraua birpasatuta, hortxe beste pogo bat, honek ez du etenik, gogotsu datoz kuadrillak gaur ere, naiz eta berez jaiak larun batean dagoeneko abiatu zituzten. Hemen prest daude San Antonen laguna. Eta barruan jaien ordezkariak argazkia egingo dute orain udal agintariekin batera. Aurten jaiek Amurrion gutxi gora bera ohiko eta urteroko eskema jarraituko dute. Kontzertuak izango dira, ekintzarik erakargarrienetako bat, adin guztietarako. Abuztuaren 14an adibidez, talde ospetsuak edo izango dira hemen Amurrion, dupla alde batetik eta baita Tanzungeiras talde galiziarra ere bai. Baina tokiko artistek ere izango dute haien lekua oholtzan, eta esan bezala gaur bertan lastana arituko da. Hemen Juan Urrutia plazan ikusten ari garen eszenatoki honetan bertan, baina bihar Ziztada eta Erlantz, Not eta Trutox DJak ere ibiliko dira, hemen eskualdekoak, Amurriokoak diren taldeak, Txapela Brava eskualdeko hainbat
bueno, aterako dira dagoeneko jaien ordezkariak balkoira. Irrintzi, txalo zaparra da eta bombo hotzen artean, kanpora doaz. Ongi etorria. Txabolakoak. Hortxe Laia García Irabien, trotarteko aurtengo ordezkaria, eta salto egitera animatzen diote. Elbolikoak oiuka Josu Pikatzari emateko ongietarrea. Hortxe saltoka eta besten, animatu etorri da Josu Pikatza, bere jarraitzaileak animatzen dabil bebai. Herriarenak bere kantikoekin, eta irrintzi artean atera da Jone Ortuzar udaletxera. Sendo atzarteren txanda orain, dantza lagunak. Dantza lagunak entzan da orain, eta bere kuadrilekideak plaza animatzen. Pogo galanta hemen Euskotarrakeko kideena. Eta berriz ere, Euskotarrak entzanda Iraia Beitia da jaien ordezkari nagusia. Ordezkariaren jantzi tradizionalarekin jantzita, serpentinak eta kantikoak jai animatzeko. Hortze ikusten ditugu Euskotarrakeko bikideak giro animatzen, momentu batean ere gelditu gabe. Hortze doaz, trotartekoak. Laster piztuko da Zuziria. Ikusten dugu herriarenakeko ordezkari Jone plaza Ortuzar ari dela Palestinako zapia astintzen. Zuziria prestatzen ari dira eta laster helduko da Iguarrakoa, ona Amurrioko udaletxera. Badoaz, Imanol Arberaz Zuziria piztera eta zerura. Piztu da eta lehertu da jaia hemen Amurrioko Juan Urrutia plazan. Kuadriak erdigunean eta beste 100 herritar ingurunetan. Eta badago jaia ofizialki, hasita Amurrion, naiz eta, badakizuenez, asteburuan ere abiatu zuen jai herrikoien aldeko batzordeak bere egitarau propioa.
bandera astintzen ari dira balkoian eta behan entzun izan dira Palestina eskatu oihuak. Hemen jaiak eta aldarrikapenak nahazteko aukera aprobetzatu dute kuadrilletako kideek. Eta ari da Iguarrakoa heltzen dagoeneko, biatu du bidea. Gitarauak markatutakoa baino 11 minutu berandu, baina badator, orain Mariak eta Mari Gabon erraldoien gainetik ari da pasatzen, gero abiatuko dira, bi erraldoiak, batzu ere batukadarekin batera, kale jiran, Txupinazoaren ekitaldia amaitu eta minutu eskasetara. Eta plazan, ohikoak diren pogoak, ohikoak diren kantikoak entzuten ditugu. Eta tira, badirudi eguraldiak tregua eman duela justo zazpiretarako. Txupinazoaren momenturako, ez da euririk, ez da dagoeneko arratzaldean eta egunean zehar izan dugun beroa. Eta ikusten da, piztu da festa Amurrion, gaseosa, kantiko, jauzi eta barre artean. Hortze ikusten dugu ere, Txerremolino alkatea, Palestinako zapia eskuetan, Euskotarrakeko bi ordezkariak, ordezkari nagusia Iraia Beitia, eta Iguarrakoa heltzen ari da dagoeneko udaletxera, hementxe dugu, ofizialki hasi da jaia Amurrion. Ongietorria ematen ari diote bai kuadrilen ordezkariek, bai alkateak, zapia jarriko dio Txerremolino alkateak, Palestinako herriaren aldeko zapia. Beste behin ere, jaietan ohikoa izaten ari den bezala, genozidioa salatzeko eta Palestinari elkartasuna adierazteko. Badoa bueltan, plazaren bestaldera, Iguarrakoa orain bai, jaietako zapia jantzita, aste bukaerara arte kenduko ez duena. Imanol Arberaz, pregoilaria, berriz ere Palestinaren aldeko oihuak eta aldarriak ahoz gora eta hemen plazaren erantzuna jasotzen. Gogoratzea, orain globo moreak ikusten ditugu jaurti dituztela plazara. Gogoratzea Amurrioko mugimendu feministak, Amurrioko emakumeon zareak eta Amurrioko udalak protokoloa osatu dutela, eraso matxisten aurkako protokoloa. Telefono zenbaki bat dago eskuragai eta jai osoetan zehar 24 orduz egongo da. Erasorik jasanez gero deitzeko aukera dago, 666-167-220 izango da zenbakia. Puntu morea ere jarriko dute hemen herriguneko Larrinaga oinezkoen pasabidean. Eta mugimendu feministako hainbat kide egongo dira beti prest. Erasorik gertatu ezkero, horietan erasotuak laguntzeko. Espero dugu horrelakorik ez gertatzea, baina badaude prebentzio neurriak eta protokoloa aktibatuta Amurrioko jai guztietan zehar. Balkoia hasi da apurka-apurka usten. San Antonen Lagunak
bueno, joan dira ja barrura, behar bada jarraituko dute jaiarekin, behar bada ez, segurazki jarraituko dute jaiarekin behan, plazan, herrian, jendearekin, disfrutatzen, larun batean hasi ziren jaiak gaur ofizialki, eta astean zehar luzatuko dira oraindik, ohiko eskemarekin eta baita berrikuntza batzuekin ere bai. Esaterako Urrezko Igarrakoaren dinamika prestatu dute aurten. Kuadrilla parte hartzaileari emateko saria da, ez? Gehien parte hartzen duten kuadrillek jasoko dute. Kuadrilla bakarrak jasoko du eta puntuka kontabilizatuko dute parte hartze hori. Bai ekintzetan, baita hauen prestaketan eta antolakuntzan ere bai. Eta ikusten duzuenez Amurrioko plaza. Jende gaztez beteta, kuadrillen kidez beteta eta globo moreak airean. Hortze ditugu kuadrilletako jaien ordezkariak. Eta ikusten duzue jaian dagoen giroa, laster abiatuko da batukadarekin batera kale jira eta erraldoiekin batera. Saiatuko gara gaur protagonista izan diren kide batzuekin hitz egiten. Imanol Arberaz, San Antonen Lagunakeko kidearekin eta baita udalaren ordezkariren batekin. Laster helduko dira gurera. Imanol Arberazekin hitz egingo dugu lehenbizi, ea topatzen dugun. Eta berarekin hitz egiteko aukera daukagu. Eguneko protagonista izan da, jendearekin eta ona balkoira igo diren herritarrekin eta baita ordezkari politikoekin hitz egiten ari da Imanol, baina laster izango dugu berarekin ere bai solasteko aukera. Eta bitartean, hauze da Amurrioko Juan Urrutia plazaren panorama. Euririk ez, baina gaziozaz blai ditugu kuadrillak. Eta mentze daukagu Imanol Arberaz ere bai. Sartuko gara barrura. Soinu hobea izango dugulakoan. Imanol, zelan, zer moduz? Ondo, izugarrizko horea da, zure herriko jaiak ematea, hau izan da izugarria. Gu gara, hemen zaritu dena da laguntasuna, gu gara la kuadrilla. Hemen egotea nire familiaekin, baina batez ere nire lagunekin, izugarria da, niretza da izugarria. Eta, zer moduz hasi dira jaiak? Gaur izan da txupinazoa, baina asteburuan dagoeneko hasi ziren, ezta? Bai, nik egon ginen paina egiten eta nahiko giro polita da, hori, ekitaldi hori oso, ekitaldi hori etorri da para quedarse, aterako gara kontora. Baiz, bertan... Zenpaiakoa zen izugarrizkoa da. Gero igandean egon ginen kofradiakoak marmitako egiten, azkena geratu ginen, oso desastre hutsa, baina garrantzitsuena oso giro polita,
Eta, bueno, nik uste dut jaiak oso polita izango dira. Bueno, bidali duzuen mezu argi bat izan da, bueno, jaietan lanean dagoen jendeari eskerrak emateaz gain, eta kuadrilei eta herritarrei Palestinaren aldeko mezu garbia eman duzue, momentu hunkigarria ere bai izan da. Nola bizi duzue zuek hori edo zein da mezua? Gu nahi duguna zen hemen Palestin bat egotea, nire ordez eta jaiak hau ez dut esango, nire lasai. Da erderaz txupinazo botatzen, baina, bueno, baraien txak ez zen oso komodoa hemen dena jaia egotea eta jaiek hemen. Baina, bueno, saiatu gara eta, bueno, bakarrik, eta hau esango dut erderaz, solo hay unos derechos humanos. Solo hay unos. Ez dago batzuk Israelentzat, beste batzuk Gazarentzat, ez. Bakarrik daude derechos humanos bat. Eta hori da mezua. Eta bakarrik Israeleko herria gelditu nahi du hau. Zeren ikusi dugu Estatu Batuarrak, UE, inorek ez du ezer egiten. Israelitarrak, haiek dira hau gelditzen, daukaten potestatea hau gelditzeko. Hori da nire mezua. Ondo, Imanol, eskerrik asko eta, bueno, jaietara bueltatzeko eta bukatzeko, zer espero duzu egun hauetan, nola ospatuko duzue bereziak izango dira aurten jaiak, ez da, pregoilari izan da, ez, jendearen partetik ere bai, igual jaso duzue horrelako, ez, babes bat edo? Guretzak desberdinak izango dira, gara pregonaria, gara txupineroak, eta, bueno, niretzak, nik taberna batean lan egiten du, orduan niretzak lana izango da, baina, bueno, tabernatik ikusten da ere bai, alaitasuna, eta, bueno, jaia, Niri, bueno, batxutan tabernan pasatu dut oso ondo. Eta, bueno, errespetu, Ez da, eta, bueno, ezke ja 2021 batean, hau esatea ere bai, ja kansa, baina zoritzarrez, horregatik, oraindik gauza hau gertatzen dira. Baina hemen ez, inon ez, baina hemen ez, bale? Eta hori, disfrutatu, eta, bueno, 18an, denok ohera. Hori da, eta bitartean, kalera, parrandara, eta ondo pasatzera, ez da? Eta ez bakarrik ikusi, parte hartu. Bertan egon. Ez dira kuadriako jaiak, ez denontzak dira jaiak, denontzak. Eta batzutan, gustatzen zaigu hor egotea, ez! Denontzak dira jaiak, denontzak. Ni 57 urte dauka, eta beti egiten dugu ez daki zer, hor egon, disfrutatu. Ez dira gauak bakarrik, ez dira egunak bakauen. Egun guztiak, 24 ordu. Disfrutatu. Oso ondo, Imanol, eskerrik asko eta disfrutatu zuek ere bai. Barkamenak nire euskaragatik, baina gu jaino ginen erderaren menpean, eta nik ikasi nuen edo saiatu aekan, eta, bueno, batxutan, ez dut hitz egiten euskaraz, perpetatzen dut, baina da nire hizkuntza, eta denon hizkuntza. Oso ondo, eskerrik asko, Imanol, eta alegina batik ere bai, guk asko eskertzen dugu, eta guretzat importanteena hori da, saiatzea eta egipea. Eskerrik asko zuei. Agur, Imanol. Bueno, hortze Imanol Arberaz, San Antonen lagunakeko kidea eta aurpegi ezaguna, eta, bueno, Isone Saratzaga zinegotzia ere bai gurekin dugu, hementxe dago, eta behar bada gonbidatuko dugu, balkoira ateratzen. Bueno, esan dakoa, hemen gaude Isone Saratzagarekin, eta, bueno, galdetu nahi nizun, lehenik eta behin Isone zer moduz hasi dira jaiak. Jo, ikusten dozu argi da, behitu zelango giroa, superpolita, goizetik jendea kalean, gogotsu. Eta, bueno, udaletik ez dakit, zein da herriari eta, bueno, datozenei ere bai, bidali nahiko zenioketen mezua.
Gehien bat, hori ez, ondo pasatzea, guztiontzat dagoela lekua, orduan guztioi eskatuko nieke mesedez anistasuna leku guztietan, zaharrekin, umeekin, LGTBIQ pertsonekin, emakumezkoekin, guztiokin. Hori gehien bat, errespetua. Bai, eta, bueno, ez dakit zuk pertsonalki jaiak nola bizi dituzun, gustatzen zaizun parte hartzea, bertan egotea, eguneko giroan ere bai, ze plan daukazu aurtengo jaietarako edo nola aurreikusten dituzun? Bai, a ber, umeekin, bi ume ditut, orduan egunean zehar, haiekin gozatzen dut, baina gero ere gautxori ere banaz, orduan ere gauean, bueno, ez naz asko lusatzen gero goizean, baina bai, a ber, azkenean, saiatzen gara behintzat ez publiko guztietarako gauzak egiten eta gu noski parte hartzen dugu. Gustora gainera. Eta egitarautik, dago horrela nabarmendu nahiko zenuken ekitaldiren bat, kontzerturen bat, behar bada bereziki, bueno, garrantzitsua edo polita izango dela pentsatzen duzuna? Nik uste bakoitzat dekala bere gauza, ez? Ni berdintasun zinegotzia izanik, aurten tanzun geiraz, emakumeak ortopera, Galiziakoak ekarri doguz, da ni horre hongo naz, eta hori. Baina danak dakate azkenien zerbait, ez? Umeentzat, nagusientzat, bueno. Denetari da. Bai, zaiat. Eskerrik asko Isonet artetxo hau ateratzagatik, egun hau lanpetua eta oso jetreatua izaten da, ez? Politikarientzat, ordezkari politikoentzat, eta orain, alduzuna gozatu, disfrutatu jaietaz, eta eskerrik asko. Zuei, eta hori, guztiok gozatu, baina errespetu osoz, eta hori da, ondo pasatzea, baina guztiok. Eskerrik asko, Isone, bai, agur. Eta hortze Isone Zaratzagaren mezua, Imanol Arberazekin, bat egiten du, ez? Azkenean jaien oinarria errespetuan dagoela nabarmenduta azpimarratu duten. Hasi da plaza usten, badaude abiatu daia kalejira, oraindik kuadriletako kide batzuk geratzen badira ere, baina guk hemen agurtuko dugu zuzenekoa. Gogoraraztea jaien jarraipen berezia egingo dugula Aiaraldea komunikabidetik. Aiaraldea.eus atarian ikusiko dituzuela bai agenda deialdi guztiak, baita argazki galeriak, bideoak eta albisteak ere bai. Eta hurrengora arte Amurrio, eta ostiralean Laudioko udaletxeko balkoitik hitzardoten zaituztegu Laudioko txupinazorako. Mila esker eta hurrengora arte. Plazaren irudiekin usten zaituztegu.